ibilbide oso polita bai basotikan, errekak, kolore gorriakin. Hau garo mota bat ez dakiz Kristosa. Esporak ikustea, ez da? Hau, hango parece, guztia ezartzen. Eta hori, hori jauka bada. Eta gero abila indion, gaia demo ez dira batzen. Hau bertan bakarrik ikusen, txukia gasoilean dago, eta hori, bueno, ez dakit, hain beste ditzen da gero ya ez dakit nola eman bukera. Hori, ja gehiena bakizu, ondo idikoan dena. Hori, eskerrik asko sortzeatikan, galdera ibaldin badago, bota. Ez dakit bakizu bakazuen zoze, o ja batzuk ja hauzo ikusitak gatu dena. Naizak hauzo berrik idean denak. Baina, netzako egia esan, nik kontatzeko zoze, esperientzia kristona izan dela netzako hau. Munduan beste puntan egote hori bakarrikan, moldatze hori munduan beste puntan. Eta hemen egotia, basan mortuan bakarrikan aurre haitia eta alizatia hori, hori inda geho euserditeko gai naizela pentsatzen. Eta hori, han bizipen asko bitu, zaila kontatzeko asko, beste askoa entzun dituzue egun horretan. Eta hori, ni espektatiban ezkan Australianak hola bizitza guztiatik nahi izan ditelako gara fonda. Beti gustatu izan zaitelako entzun ditenagatik da ikusi ditenagatik. Eta nik espektatibak hartze eskita askoz gorago. Horrenak, pentsat, sentitzerena da oraindik gauza asko askatera ikusteko han Australian. Eta da daude noski, hemen bai. Baina sentitzet, orain dela momentua aprobetxatzeko, mundu guztiak berdina izatei. Momentu orain dela, gazteak naizela eta loturek izakatela eta orain dela momentua juteko, eta nire jendeai hori izate bai kaso iteak bestela, ez kaso ite, baina hori izate bai kaso iteak. Entzut nahi dena izate bai, nik kaso iteak. Eta hori, bidaia jarraitzeu, hola askar baten kotatzeko, Amerikan aurrera dana oso oksidentala da, badaude gauza kurioso, badaude historia kontatzeko moduak, baina hain bezeria asko ez ditut kontatu, gauza asko saltatu ditut, aziren 8 hilabete dira mundu desberdin baten, planeta berdina baina mundu zuzero desberdina. Eta tarte honetan ja askarrago bidaia honun, eta hemen ja Daniel Kuadrillakoakin elkartu nintzen, 2 hilabete pasan dituen oso honakan, Byron Bayen. Bita manatzeko badeu nire bidaia izango zen, gizakileak izango zian eta gero gainentzeko. Eta alde soziala izango zena, gizakileana, Byron Bay netzako toki honena da. Pentsatzen nun beste toki bat izango zara, jendia gauza asko zateituko, gauza askotaz, eta gero gezurra da, ez detezu, beste toki bat. Baina Byron Bay beretan asko guztan dizetan toki bat da. Eta baina nahiz bueltatuko lanean Nikolako, danea badi mazu ez denbora galtzea da. Handaun ambientiakin lana egitea gogoak ez dezizu. Orduan, bain jomo naiz kotxean dakatelako, baina gero martxein goet. Baina benetan da toki honenak bizita betena, baina gero aparte gainontzekoa dana, natura dana, noski horrek badazka bere tokiak, baina benun aldatuko beste gainontzeko gauzagatik. Hori, nik egun hauetan pentsatu gauza asko esatia, gauza gehiagik dira, gero momentu honetan bai asko itez eskit asko, eta segurazki asko aztuz eskitela esatia, eta bukaeren esateko hori gauza lan eskamenea asko itez eskite bai. Eta bueno, baina hori, pentsatzen jasoz esan da bukaera moteko honi. Eta espero, gai izatia handikan, bai olako izaldi bat emateko, noski. Horita izango zan da, nahiz eta ezkean pertsonalki ikusten gaur egun dauden erraztasunakin teknologikoakin bada posible, eta bueno, saiatuko naiz alkamunkako jendiakin, beste zozen montatzen, Ameriketan ikustetakoakin edo gana darakoakin, baina bintzat itian zoze, itzaldi bat noizian behin, bilan behin, o dana darakoa, itzengo du, baina hori, nire asmok eta hola xeria. Eta bueno, ez dakit, gehienak jakingo zue, baina Australia datu naiz, eta hona etorri nahi
gehiena ikusita dakatela, eta tentazio guzia esaten mendikan aurrea, orduan hori hona da. Así que, distrakzio gutxi dut, bai. Ja gehiena ezautzeten ez. Bueno, ja toka tringar. Eta hola, xe. Bueno, eskerrik asko.